Kaixo lagunok! Prest zaudete belatzen marrazkia zein den asmatzeko? Ea gaurkoak axolotrarekin zer ikusia duen? Axolotea ez da karratua, ez da? Ez, axoloteren kotxea izango da. Altxor bat! Itxas azpian dagoen altxor bat! Baina, asto, itxasazpian ez daude euliak, ez da? Egia. Zeote da? Badakit, zaborrontzi bat. Zaborrontzi bat! Bai, ala edukiontzia. Edukiontzia? Zaborrontzia da? Zaborrak edukitzeko ontzia. Arrazoia duzu bai. Ze koloretakoa izango da? Ez dakit? Horren arabera, birziklatuko dugu, ala ez? Izan daiteke, baina birziklatu beti birziklatu behar da. Berdea da! Aizu asto, baina belatzek beti badu sorpresaren bat. Kaso euliak birziklatuko ditu? Nola birziklatuko ditu euliak? Orain axolotea aterako da, ikusiko duzu Sator. Begira, begira! Zaborrontzitik? Bai? Zeote da? Zak ditu, berdea da? Egiak? Igela! Igela, egia da, Sator! Igela! Eta euliak jango ditu! Bai! Igela, igelontzia! Igelontzia begira! Ai, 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 ai! Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETB Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.